Abian da urtero milaka eta milaka pertsona euskararen bueltan batzen dituen ekimena. Abian da Mintzalaguna programa. Planteamendua erreza da, oso euskara praktikatu gura dutenak, euskara praktikatzen lagundu gura dutenekin elkartzea. Esandako moduan milaka eta milaka pertsona ekimen honen bueltan urtero tartean baita hainbat debagoien. Darrere ia debagoieneko ia herri guztietan daudelako Mintzalagun taldeak. Eta guk, Aretxabaletako Mintzalagun talden koordinatzea dugu gaurko honetan gurekin Paloma Martínez. Paloma, arratsalde honetan ongi etorri. Apa, arratsalde hon. Bueno, Paloma, esan dugu gaur egun Mintzalagun taldeko koordinatzailea zadela, baina zuia basoia, ez da urtetxo batzuk Mintzalagun programan parte hartzen. Konta iguzu, zelatan animatu zinan programa honetan parte hartzen? Eta ze maila zen eukan? Bai, ni ailegatu nintzenean Atxabaltara, oin dela 11 urte, zuzenian Euskaltegira joan nintzen, ez? Eman nauen 3 urte jarraian ikasten, baino naiz eta inguruan bai auki euskaldunak eta ez nintzen ausartu, ez? Orduan, Euskaltegian bertan eskaini ziguten, ez? Egitasmo hau, parte hartu nauen, 2 taldetan, eta primeran, azkenien da inguru goxo bat, dire zure gelako kideak, nire kasuan gururekin inauen, nire irakaslearekin, orduan izan zen oso era goxuan, nire lehengo euskarako berbak itxeko, ez? Beraz, lehenengo saio horreitako oroitzapen ona dako, ez da? Oso ona. Bai, kafe baten inguruan, ostiralero, goizetan, hor, bai, ilusio eta lotza horrekin, ez? Bai, gero, ikasturte berian, nekisen bazeuen beste talde bat, eta hausnartu nintzen, 2 taldetan egoten, ez? Maria Doloresekin ere, eta bai, berakin be primeran. Aipatu duzu, kafe baten bueltan. Zein izaten da Mintzalagun taldien dinamika? Zela elkartzen zarete, ze plan egin dituzue? Bueno, hori da taldearen arabera, eta zure interesaren arabera, ez? Atxabaltan, badaztaldiak kafe baten buelta elkartzen dienak, beste batzuek, pintxopote aprobetxatzen dute, eta elkartzen dira. Badakit beste herri batzuetan ere mendizaleak direla eta mendira fateko ere aukera badago, ez? Eta Atxabaltan be egon zan talde bat pasioa, ez? Egiten zuten, bai. Hori da, edozein aitzakia, edozein egoera aproposa euskaraz berbaiteko, ez da? Euskaraz praktikatzeko. Paloma, ikusten dugu, euskaraz gaur egun bikain egin dozula. Mintzalagun programak, ze puntura arte dako horren errua? Asko, ez dakit euneko baino asko, ez, esan dudan bezala, nire kabuz ez dut uste hausartuko nintzen, ez, itxen berba kalean, gainera lagunekin beti, ez, dau hau ohitura ja, dau hor korratuta, ez, gazteleraz, orduan hausartzia esaten zerbait, da, como, eta, bueno, holan. Eta egia esan, nik uste dut indotela, inauela, igual 2 urte jarraian, holan Euskaltegia eta Mintza praktika bitaldetan, eta gero ja, kalian hausartu nintzen itxen euskara. Bai, ez da paper rasa, lagunekin eta euskaraz mintzatzia. Gainera pentsatzen dut ekimen honek, hori ez, jenteakin elkartzia, askotan igual jende ez oso ezagunakin elkartzia, ez oso gertukekin elkartzia. Harremanak egiteko beste modu bat izan aldala, ez da? Jende ezagutzeko beste modu bat. Bai, bada. Nire kasuan gainera atzerritarra izan da, super ondo etorri jaten, talde horiek jentia ezagutzeko, ez? Eta beste gauza bat dago, bazazela taberna baten, ez, herriko taberna baten, hor, zure saiakera itxen, euskaraz, eta holan, eta igual ezagunak, edo familiakoak, pasatzen dira hotik, eta, eta honek, Palomak euskaraz daki, ez da? Euskarak itxen, eta holan, eta zegatik nirekin ez, eta holan, eta orduan gero, hortik kanpo, hausartzen dira be zuekin mintzatzera, ez? Hori da, lehen aipatu duzu, ez da, askotan, gazteleraz egin dela ohituraz edo tradizioz, tradizio horrek apurtzen laguntzeko modu bat bada orduan, ez da? Bai. Paloma, Aretxabaletan, zenbat talde dauz momentu honetan, zenbat Mintzalagun talde? Bai, momentu honetan 4 talde daz, ez? Eta oin
Azten ari dira. Iaz bukatu gauen, purba dola ez, koronavirus dalata, bai jarraitu gauen online, isa kide guztiak ez, nahi zuten jarraitzia, naiz eta etxian egon, eta oin bagabiltz berriro be martxan jartzen. Talde batzuek beraien kabuz egiten dute, eta beste batzuk zilikatu egin behar da putxo bat, ez? Gainera esan behar da, Depagoieneko herri guztietan dauzela mintzalagune taldiak, batzuk topaguneak, euskaltzalen topaguneak modu zuzenean kudeatuta, eta beste batzuk, beste erabateko taldiak, ez da? Hori da, bai. Hor dau Elgeta, zea dau Eskoriatzan, Arrasaten hemen, Bergaran, Aramaixon, Atxabaltan, bai. Beraz, entzuten da bilenak aukera euki behintzat badako, ez da? Badago, bai. Izena emateko batian edo bestian. Hori da. Aipatu duzu, aurreko ikasturtea, online bukatu biharre izan zebela, topaketak online egiten zenituztela, egoerak ala baldintzatuta, oin aurrez aurrekoetara itzuli zai ikasturte berri honetan. Pentsatzen dut kasu honetan baita egoeraren araberako edo egoerak baldintzatutako aurrez aurrekoak izango diala, ez da? Hori da. Bai, topagunetik eta, elkarte guztietatik ez, helarazten den emezua da, errespetau bidan eta hartzen bidea neurrixak, ez? Hau da, maskarillaz, distantzia mantenduz, eta noski baietz, edo zein sintoma eukiazkero, aldendu eta abisau, ez? Eta gero esan behar dut, badauela kide batzuek, badaukiela ondion keska hau ez, igual nik ez dut nahi ondion kaleratu hori da. Orduan, badago aukera online itxeko, hori hor badago. Mantendu duzu orduan, ez da, ondiokan? Bai. Izen emoteko, zerrin behar da? Azteko, ze baldintza bete behar da? Zein izan daiteke mintzalagun programako kide, eta gura dauenak, eta baldintzak betetzen baditu, zerrin behar dago izen emateko? Hori da. Nik, esango nauke baldintza nagusiena da goguak eukitzia. Hori da. Hori da lelena, ez? Gero, bai, euskara mai bat eukitzia, behintzat, ez? Eta hortik aurrera, da gerturatzia, baldin bazaz euskaltegian, hor seguronik adaukiela kontaktuak nun mun izena, eta aukera oso zuzena da, topagunera jo, webgunean, eta hor bertan mun izena. Bestela herri bakoitzian, euskaltegian edo euskara elkartean ere eman alda izena, ez? Hori da, herri batzuetan bai eramaten ditu topaguneak, beste batzuetan ez, baina euskaltegitzek udalek eurepe euskara zerbitzok eta badako taldiak, ez da? Beraz, gura daunak badako horretarako keria. Zuk zeuk, Paloma, nori gomendatuko zenioke mintzalagun talde batera puntatzea? Hori, ikasten ari dan horri, ez? Urtiak eta urkitiak ematen dauena, eta hori, kuadrillarekin gelditzen dela hor. Bai, ez da, beti zeo zer esan guran, baina... Baina falta da, talde, goxotasun bat, ez? Horri. Eta gero ikasten hasita dauenari, hasiera batetik ere, entzutia, ez? Bai, ondo dago. Eta gero uste dut baita gura zebela, berez, euskaldunak dianak eurak animau, ez da? Nola bidelariak dialako euskara ikasten dabitzenak, eta bidelagunak dialako euskara ikasten laguntzeko, ez da? Hori da, eta ezinbestekoa beraien laguntza, beraien presentzia, egitasmo hau aurrera eramateko, ez? Eta gainera, momentu honetan, gustauko jaten esatia, eskerrik asko, mila esker, bidelari guzti hoiei, ez? Beraien laguntzagatik, azken finean, beraien lana ez balego, ez? Adibidez ni, ez nintzen egongo hemen, ez? Esate baterako. Eta gero, aprobetxau nahi dut aukera, esateko, naiz eta talde baten parte ez hartu, euskaldunok, nik uste dut hartu behar deula konpromisua euskaldun berriarekin. Zeatik, gehixenetan, euskaldun berrixa ikasten ari den persona batek igual hartzen dau
konpromisua eta esaten dau, gaur, honekin ingot euskara, ez? Eta orduan, jartzen da zure parean, eta kaixo, zer moduz? Eta zuk, nola daukozu jautura, berakin gaztelera zitxia, yo estoy bien, ¿y tú qué tal? Eta ja, ez gare kontziente geixen eta euskaldunok, ez? Baina konpromisu hori be, hartzen bou, ez? Atento egotia, apurtxo bat. Bai, askotan euskaldun zaharrek pentsau aldauelako, bueno, honek ez daki oso ondo euskeraz, lagunduko xaterderaz, ezta? Eta ez da laguntza kontrakoa baizik, ez da kasu honetan. Bai. Bueno, hortxe mezu hori be bialduta. Bai, noski baietz, gure taldian, ongi etorri, baina bai, espaldin badaukozue denbora, zaztirik, ordu bete bat muteko aztian, behintzat zure egunerokotasunean, adi egon, eta euskara itxen danei, in euskara. Paloma Martínez, eskerrik asko, gaurekin egoteagatik, eta nidana kontatzearen, eta ia aurten be, lehen aipatu dugun, ez da milaka eta milaka pertsona batzen dian, mintzalagun programa honetara. Paloma, eskerrik asko eta horrengora arte. Bale, horrengo arte, eskerrik asko. Abian dira, berriz ere mintzalagun programaren barruko aurrez aurreko saioak, eta gaur abiatuko dugu hemen baita ere, aurreko denboraldian gurekin izan genuen, egunetan gurekin izaten genuen, tarte bat Debagoiendarrak mundutik izeneko tartea egin zuzen ere. Gaurko honetan, Ane López Arrasaterra izango da, tarte honetako protagonista. Lesbosen dago, eta oroar Grezian errefuxiatuek bizi duten egoeraz egin dio beste kontu batzuen artean, Eneko Azurmendi, gure lankideari.